mila esker eta egunon guztioi. Peperen bozeramalearen ondotik hitz egiteak badauka abantaila bat, eta da, justo muturrean dauden bi ereduak aurrez aurre bisualizatzeko aukera ematen duela. Gaurko osoko bilkura berezi honen helburua Nafarroko foru hobetzearen 30. urteurrena ospatzea da. Zein urtetan eta 2012an. 2 en 1. Aurten hitzordu bikoitza daukagulako. Nafarroko konkistaren 500. urteurrena, eta foru hobetzearen 30. Baina ez kasu batean eta ez bestean, ez daukagu ospatzeko ezer, Pepek esan duenaren kontrara. Ez konkista eta ez foru hobetzearen ezarpena. Ospakizunetarako baino, iraganetik abiatuz, Nafarroako egungo estatusa ulertzeko eta horren inguruko eztabaida irekitzeko unea da. Orain dela 30 urte, berriro, herritarroi erabakitzeko ahalmena baitu ziguten. Eta esan bezala, inposaketak ezin dira ospatu. Foru hobetzeak helburu politiko argia zeukan. Nafarroko estatusa blindatzea. Euskal lurraldeek bat egin etzezaten. Euskal herrialdeen arteko lurralde zatiketa areagotzea. Une horretan, prozesu autonomikoa hankamotz utzi zen. Eta artikulazio instituzionalean, Nafarroa beste erkidegoetatik bereiztea albidetu zen. Franco hil aurretik hartutako erabakia, Nafarroa foral eta espainola, atada, ibien atada usteko erabakia. Eta helburu politiko hori aitzinera eramateko prozesu hori bera erabat antidemokratikoa izan zen, bai, Beltran anderea. Eta besterik defendatzen duzuenok gezurretan ari zarete, edo demokraziaren kontzepzio berezia totalitarioa esango nukenik daukazue. Halako ekimen bat ezin da herritarron bizkar egin, herritarron hitza aintzat hartu gabe egin. Ez orain dela 30 urte. Beste erkidegoetan ez bezala, Nafar jendarteak ez zuen aukerarik izan eztabaidarako, ez zuen aukerarik izan erabakitzeko. Baina orduan ere, Nafarroa diferentea zen. Nafarroa estatu haustia zen. Eta Nafarroko foru hobetzeak izan beharreko trataera berezi hori justifikatzeko erraz aurkitu zuten erreferenduma ez egiteko aitzakia. Nafarrokoa ez zela ohiko estatutoa, baizik eta foruen eskubide historikoen gaurkotzea zela. Izaera historiko hori zela eta ez zeukan zentzurik jendarteak bozkatzea. Baina sakonean, zergatik ukatu zitzaien herritarroi erabakitzeko eskubidea, bozkatzeko eskubidea. Zeren beldur ziren, zeren beldur zarete orain ere. Eta prozesu antidemokratikoa izatearekin batera, erabat baztertzailea ere izan zen, eremua bertzalea bereziki baztertuz. Adierazgarria nortzuek parte hartu zuten prozesu horretan. Zer ordezkatzen zuten? Bazeukaten zilegitasunik Nafar jendartea ordezkatzeko. Eta bestalde, ez dezagunaztu, zein testu ingurutan sortu zen foru hobetzea. Nik baino hobeto dakizue, hemen zaudeten gehienok, nolako izan zen Nafarroan transizioa. Batetik, errepresio bortitzeko garaia. Eta hor daude, 78ko San Ferminak, Montejurrako hilketak, eta bar, eta bar. Eta bestetik, Ego Euskal Herriko 4 herrialdetako estatutuaren aldeko aldarri soziala nagusi zela kalean. Eta ez dezagunaztu, ez da ere, transizioaren hasiera hartan, Partido Sozialistak bera ere 4 probintzietarako estatutu bateratu horren defendatzaile izan zela. Baita autodeterminazio eskubidearena ere. Baina ikurrina eskutan zutela agertzetik, probintzia bakarreko autonomia defendatzera pasa zen. Une honetan, UPNek defendatzen duen Nafarroa foral eta Espainiar hori bera blindatzeko asmoz. Izan ere, eskuin espainolistak Nafarroko berezitasunaren argudioa
erabili izan du eta erabiltzen jarraitzen du egungo estatusa mantentzeko. Euskal Herriko gainontzeko probintzietatik aldenduta mantentzeko. Baina Navarra erre askorekin defendatzen duzuenean, etzareteari Navarra hori defendatzen, Espainiari zarete defendatzen. Horretan datza, hain zuzen, foru hobetzearen iruzurra. Paktuaren bidez, Nafarroak erabakitzeko eskubidea duela sinestarazi nahi izatea. Baina autogobernua defendatzen duzuenean, Espainiari men egitea jarraitzea defendatzen ari zarete. Zuek aldarrikatzen duzuena navarrismo faltsua da. Zuek defendatzen dituzuen interesak ez dira Nafarrokoak, Espainiakoak baizik. Nafarroak bere historiari uko egin diezaion nahi duzue. Badakizuelako historiak, gure iraganak, aurrera begiratzeko ere balio duela. Eta aurrera begira, badakizue, gero eta Nafar herritar gehiago garela, gure tresna propioak behar ditugula aldarrikatzen dugunok. Gero eta gehiago garela, Espainiaren aginduei jarraitu, baino gure behar sozialak, gure behar ekonomikoak, haseko dituen bestelako markoa aldarrikatzen dugunok. Zein da zuek defendatzen duzuen Nafarroako subirautza? Aurrera begira eta aurrera egiteko eztabaida ireki egin behar da. Eta oraingoan bai, herritarron parte hartzea ziurtatuko duen eztabaida irekia izan behar du. Helburu garbi batekin gainera. Herritarroi duela 30 urte lapurtutako hitza baitutako hitz hori, erabakitzeko ahalmen hori berreskuratzea. 82an, halaxe gertatu zen arren, 21. mendean, inork eluke onartuko Nafarroko funtzionamendu instituzionala aldatuko lukeen arau berri bat esartzea, jendarteak hala erabakitzen ez badu. Nafarroaren etorkizuna ezin da herritarren hitza baitu zutenen esku gelditu. Errealitatea demokratikoki aintzat hartzeko garaia iritsi da. Nafarroa ulertzeko modu ezberdinak daude. Nafarroaren iragana eta nortasuna ulertzeko modu ezberdinak daude. Eta batez ere, aintzat hartu behar dena da, Nafarroarendako etorkizun egitasmo ezberdinak daudela. Beraz, eztabaida maila demokratikoan bideratu behar da. Hitza jendeari emanaz. Ahoa betetzen zaizue, askori, Nafarron hitzaz, Nafarron borondateaz hitz egiten duzuenean, behin eta berriro. Utz itzazue alde batera zuen beldurrak, hitz egin gutxiago Nafarrok zuzenean erabaki ez dugunaz, eta eman behingoz eta benetan hitza Nafarroi. Mila esker.